Emakumen eta gizonen berdintasunerako 7. plana gauzatzeko prozesu ireki eta arautu bati jarraitu zaio 2017an zehar. Prozesu horretan hausnarketarako eta eztabaidako politiko, tekniko eta sozialerako bideak eta uneak zabaldu dira. Lehenengo fasean, Emakundek 7. planaren oinarriko dokumentua prestatu zuen, honako dokumentu hauetatik abiatuta. Alde batetik 6. planaren ebaluazioa, bestetik berdintasunerako legearen ebaluazio txostenak, emakume eta gizonen zifrei buruzko 2016ko txostena, 2030erako garapen jasangarrirako nazio batuen helburuak, 2016-2019 Europako genero berdintasunerako estrategia eta gobernuaren 11. legealdirako programa.